esan dizuen bezala, egingo ditugu otarranxkak kurrieraran eta izango dizkizuet osagaiak. Hemen tipula, zagarra eta platanua. Otarranxkak, arroza, egosita dakagu, kokoa, tomate saltza, arraiura, espezie kurria eta baratxuriak. Hazingo, gaurko egunei hasiera emango diogu. Vale, pues, hasten batzea adibidez. Tipula txikitzen? Hori da. Juliana erandola, lauki txikitan bezala, hortan, ez da? Bi erdikak. Ondo? Eta ni sagarra hartukoet. Galdera bat, noretan kurria aukeratu zuola viaje batetikan, horla, bidei bat egin ondoren, horrela, o nola? Ba, egia esan, nire aitari asko gustatzen zaio. Eta txikitan ikasi izan Eta ja txikitatikan ja beti itxian ja jandugu jakurreia. Bai, Gehore kanpoan, jandet. Baitare? Hasi aldea lago bostaldiz jonaz. Lago bostaldiz? Bai. Eta beti leku berdina, o leku berdina? Ez, onduna Vietnamen bi aldiz, geho jonaz Indiara, Birmaniara baitare, eta Indonesien, ondunaz. Den oporretan, Den oporretan. Beti oporretan. Beti oporretan. Bale, pues tipul... eta onak. Bai. Kartzen batzuk tipula hemen. Bale, hori jo pixkatekin, ez da? Hori da. Ondo. Hori da. Zu, bidai edarrak egin dituzu, Bueno, saiotzena. Bai. Bueno. Ondo. Baina, 15 egun da baino gehiago hola juten zen bakoitzian? Hortxe, ez da? 3 aste. 3 aste. Ona, bi astetik 3 aste holako bide iluzio egiteko bado desberdintasuna, Bai. Leku horietan espeziak eta asko erabiltzen ditu, Bai. Eta, gu gaurko honetan, espeziak erabiliko ditugu. Nik esan dituten osagai guzti hauetatikan, oandikan ez dut behin ezan programan zer gustatzen zaten da zer etzaten gustatzen. Eta iritsi da garaia esatekoa. Eta orduan, kokua. Ez dut gustatzen. Hombre, gar hola egin da, saltza batian horrela jango dut, ezak inongo. Baina ez dela kokua da, 4 gauza baldin badia, bat harrapatu diazu eta da kokua. Bai. Bueno, eta orduan gero hemen saltzen. Ez, saltzan horrela ondo, eta gusto da, eta gaine kurri zalia naiz, Baina, pastak dianian, o gainetik botatzen zaioenian tarta bat eta horrela, ezin. Bueno. Horri bizela izola kentzia bari modu kendu eta futa fata hola, baina zahoria barri emaduraka sufrindo. Bai, ezan. Orduan, tipula ingo dugu. Bai. Barroa. Bitartean, otarrenxpek zuritzia nahi? Bai. Nola zuritu behar? Buruak kendu eta bustana bakarri lagata, o nola? Buruak kendu. Buruak kendu? Eta hau iskina hori bai? Ez, azken izkina baitare. Baitare? Bai. Osa, honekin bakarrik utzi? Ez duile kendu, dena. Dena kendu bedi dugu. Dana kendu? Dana. Baina, niko itxura dakaten bezala, bazpane azala gorde ingo dizkiot, Gero erabili. Oso ondo. Bidaiatzea gauza erra da, Oso politia. Zaben saiatu berda. Jo, ja, nisatuten bezala sartzean jongo, gea Alicantea eta holako lekuta. Kanpo joteko guain. Askotan, inguruko herri txikiak ezautu baino horantik jo, urrutira joten gara, baina. Zengo dugu. Gaur egun gaina inbeste programetan tentazio etortzen zau, telebistan. Noiz nahi botatzen dizkigu horko programak, bidaietaz. Eta, claro. Hain ondo botatzen dituzte, gustorazko. Deziatzen, zautzeko, bertan. Baratxuria botako jogu. Bai. Hau, baita ere kartan dakazue, atera hau? Bai, jartzen dugu, bakarra karta aldatzen dugu lehitzean. Bai.
Minio normalian, Bai, urtean bere buelta egiten dula, urtean zehar. Laiz da urte guztien euki ez, ez? eta gaina gustuko platera da jendea entzeko. Bai. Jende asko eskatzen du. Bueno, tipula orduan ina daukagu. Bai. Eh? Oihartzunen, hasiera batean aurrenengo egunetan komentatu nuen zu Gurutze Berriko zemia zehala, baina badezu plazan beste jatetxe bat, Bai, etxe zar, jatetxea. bai, bueno, lokala txikia da. Bai. Bueno. Zu txikila zer ditzen dizu, zenba lagun sartzen dira? 40 lagun, 50 lagun? 50. Txikila. 50. Handiek inuituta dauta. Eta bueno, garai batian gure familiako izeba baten lokala zen. Bai. Baina, bueno, geho denboarekin Beak sartu eta saldu egin zuen. Saldu egin zuen. Nire gustoko lokal txikia bat zen eta Eta berreskuratu duzu berriz. hori da. Beira. Bueno, Hori da, honekin pixan naztu egingo dut, jarriko dugu bertan sagarra Bai. eta platanoa. Kasu honetan, tipula fruituakin naztuta. Hori. Zagarra eta platanoa. Botako dugu baita ere zure gustoko kurria, o Bai. kurria ez, kokua. Ui, ama, zenba kantida, Gau daztatu inber. Ai, ama. Hau, ondo disimulatu behar duzu koko hau, Ai, ama. A ber, nolako bukaera dakan. Bokatu dugu tomatia. Kurria, Kurria, hemen dakate zutan. hori dana, Botako dugu. Guk etxia noiz nahi jaten leu, baina guk oilaskuakin. Otarrentziakin ez dugu jaten. Ni oilaskuakin oso goxua. Guk igual kartan ez dugu eukitzen leu, baina guk etxian, geure hartzian, hola, pertsonalak ezaten da bezala, tartian, jaten dugu, bai? Baina gehienetan, gure kasuan, oilaskuakin. Eta Bezeruentzako. arraizalda. Bai? Gatza pixka bat botako dugu eta egosten utziko dugu gutxi gora bera 20 minuto bat. 20 minutola. Xavier, tope dau, saltza hau, kurri saltza, eta ban birrindu egingo dugu, ezta? Bai. Oso ondo, igual hobeto dugu, hemen egur gainean jarri bazpane, plaka aberikin gabe. Zeu zai berezia duen, Oso. Bai. Nik igual kurri izan detenean, platano ez dakit noiz behi bota dioten, baina hurrengo batean botako diot, bai? Bota, oso gustu. Zagarrakin gehien bat igual, zagarrakin gehiago. Zu bota diozu zagarra baita ere, Bai. Platano botako diot, baina hitzen baten dizuet koko ez diotela botako, O gutxienez ikutu bat bakarrikan. Bale, igual guan txinotik pasako dut, eta listo. Hori, honeako laina, Hau kenduko dut. Hola, xen, hau, garen, zuko utzi horrela, etxein, Burruntzailea, ateako izut laguntzeko. Bai. Zaka pixkat, egin bihuna dabe eta guretzako laina egingo dugu. Gorputza hartzen du, ezta? Bai. Eta nahi barin batzu, piztu zantaia, hori jo pizka bota. Salteatzeko otarranskak. Hori da. Gatzatu behar ditugu bota baino lehenutik jo? Ogeo bertan dazkagu nien. Gero. Gero, astu gabe, Gaurko gure lehenengo platera.
exotikoa da, ezta? Zer izango Bai. joke, bai? Hola, toke, hola. Jende guztiari ez zaio gustatzen kurreia, baina bueno. Gehin eta gehiago, Gota gehiago asko sartu da, gaztiak eta hoitzen hasi Gaztiak, dira, gaztia gaztiak. gehiago, Bai, gaztiak. hone irakin bat emango dio baita, Bai. Hori da. Berriz, hori bai, birrintzen dianean saltzak eta iragazten dianean, etxinotikan horrela, oso importantia berriz geho irakin bat ematia. Bai. Hori gogoen euki. Ez dala txinoti pasa, birrindu eta listo. Ez, geho, beste irakin bat eman. Oso garrantzizkoa. Ondo guaz, gero zuzenian nola inberdezu, pentsatzeko ontzia preparatu berdeten, Bueno, beharko da ontzi txiki bat, bai. arroza eta presentazio egiteko. Presentazio egiteko, bai. Itxuen, hone orduan bueltak bat emango dio. Laguntzia nahi bueltak ematean? No, binen artean. Hola, tiki-taka. Gatza guan? Bai, Vale. Ze botako jo, fina o larrilla, zena jo? fina. Fina. Bakizu, eskamatu ere badakatela horre. Iepa, salto egiten daudek, Nik uste eta bek, Bai, ina da. Bueno, kenduko jogo pizka bat olioa. bai. Zuen nola soltatzen duen koloria, Langostinoa. Eta bain, kurria botako jo. Hemen, honea bertan, ezta? Hori. Qué bueno. Ni beti oilaxuekin, urrengoan nike otarraixkakin. Bai, Bueno, hoia prest dago, bai. No? orduan presentazio egingo dugu arrozatekin. Bai. Hori da, eman diot pixkat, grasa pixkat. Hori da. Hau, arroza txurila egozio, Ura eta... Ba, Hortzi jarriko da. dugu hemen Hemen eskino batean, plater erdien. erdilan. Holaxe. Uzten, Olio pixka jarri izan eskinetan, mandio bere ikutua baitare. Bueno, Bueltan. bueltan jarriko jogo, Vale. langostikoak, Otarraixkak. otarrezak. Eskoidatu nahiko Herrian eta moguan, baina bueno, pixka nagai ikasten, emango euskera hitz guztiz osatutako euskera. Denak euskeraz. Bueno, Arrexilatola nahi bai, duzu? jarriko jogo pixka bat. Vale, hor dakau, eman kolore pixkat, gaineantik, belarren bat nahi izan ezke hor hemen badakat. Hau, hola, nahi aldizu hau. Hau, motore geldituko da baitare, hola. Otxo intente. Ez da porratu bakarrikan geho argazkiare atea egiten diuta, karo. Eta hola, Bueno, listo. prest dago. Prest, gure ontarraixkak kurrieraran. Eta orain dastatu baino lehenotik jo, gure xefaren azken ukituak. Otarraixkak zuritu eta salteatu. Tipula, zagarra, platanoa, baratxuria, kokoa, kurria, arrain zalda, tomate saltza, osagai guzti hauek erregozi. Birrindu eta iragazkitik pasa. Arroz txuria, hornigai bezala ipini. Dastatzeko prest, baina dastatu baino lehen gogoratu Xavier Oiartzuara deula eta bertan baduela jatetxea, gurutze berri. Eta baita ere beste txiki bat, beak esaten duen bezala, Hori da. Etxezar. Oiartzungo plazan. Hori da. Gipuzkoan, gehien bat, Arabatikan, Bizkaitikan eta Lapurtitikan ere ikusten gaituelako. Eta interneten dauzkazue, beti bezala, gure errezetak. Txoriene, abildua, eitb.com, eta oan dastatzea. Otarraixkak kurrieraran. Bintxe, zati lodila. Oso goxuak, eta ahaztu zait, kokoa daramala. Lazai, oso goxuak.